Kaixo eta ongi etorriak gaurko saiora. Gaurkoan Urdazubiko alkatea den Iñaki Ariztiarekin hitz egingo dugu larunbateko Halloween festaz. Eta bestalde, Irati Jimenez idazlea etorriko da gure platora. Hala ere, lehenago has gaitezen betiko edukiekin. Ikus ditzagun gaurko efemerideak. 1851 urriaren 26ean Ebaristo Txurruka asmatzailea jaio zen Izun. Gainera, 1876ean Ebaristo Bustintza Lasuen Kirikino idazlea jaio zen Mañarian. Horretaz gain, gaurko egunez baina duela 20 urte 2001ean Soraya Esfandiari Iraneko printzesa hil zen. Eta urte bat beranduago 2002ko urriaren 26ean Errusiar indar bereziek Moskuko Dubrovka antzokia asaltatu zuten. Goazen orain gaurko lerroburuekin. Arratsalde on eta ongi etorri bertan berri albistegira gaur urriaren 26 asteartea, hauek dira Iruña herriak eta Nafarroak utzitako albiste nagusienak. Gripearen aurkako txertaketa kanpaina hasi da eta 70ko hamarkadatik gorakoentzako eta arriskuko biztanleentzako koronavirusaren aurkako dosi gehigarriaren berritasunarekin. Heriotzaren 5. urteurrenean Eladi nahiabe gogoan izan dute Arrotxape auzoan. Nafarroako 30 milioi euro inbertituko ditu urtero herri guztietako zerbitzuak eta azpiegiturak hobetzeko. Nafarroko gobernua finantzak eta eredu berri bat adostu du PSN-PSOE, geroa bai EH Bildu Nafarroa Podemos aldugu eta Izquierda Ezkerrarekin. Felipe VI erregeak familia enpresak Nafarroan duten papera aitortu du enplegu pribatoren 73% osatzen baitute. 7 enpresak eta ekoizpen ekologikoko 2 elkarte osatu dute Nafarroko gobernuaren estanda Parisko Natespo azokan. 300 lagunek baino gehiagok parte hartzen dute ikasturte honetan Iruñeko liburutegi publikoek eskaintzen dituzten irakurketa klubetan. Nafarroko gobernuak Eusko Jaurlaritzak eta euskararen erakunde publikoak euskara sustatzeko 3ko ituna berritu dute. Erronkari gazta bere 40. urteurrena ospatzen du jatorrizko deitura gisa ekitaldi herrikoi hunkigarri batekin. Nafarroan errepresio ekonomikoak 1936tik aurrera izan zuen eragina aztertu du liburu batek. Astelehenean estrenatuko da Arantza Sant Esteban iruindarraren 918 gau Dok Lisboa nazioarteko dokumental jaialdian. Asteontako agenda errepasatzen jarraituko dugu. Bihar, arratsaldeko 7etan, Nafarroako Antzerki Eskolan biziraute saiakera bertso saioa izanen da. Iruñeko bertsopaper lehiaketa irabazi zuen saio alkaitzaren 3 pena mota lanean oinarritutako emanaldia izanen da, eta sarrerak 5 euroko prezioa izanen du. Gainera, bihar ere, baina 7:30 hasita eta karrikirin, zuzentzaileak solasean mahai ingurua eginen dute. Zuzentzaileen egunaren harira, zuzentzaileen lanbideaz mintzatuko dira Fernando Rey eta Amaia Laseras eta jendaurrean zein streaming bidez eskainiko da. Eta azkenik, ostiralean 7:30 Euri Zitalari esker liburuaren aurkezpena eskainiko dute Itxaro Borda eta Ane Garziak karrikirin. Liburu aurkezpena eta Amaia Ezpeldoi detektibeari buruzko solasaldia izanen dira. Pasa gaitezen gaurko komunikabideen azalak aztertzera. Diario de Notiziasekin hasiko gara. Titularra tokiko finantzaketarako eredu berriak 271 milioiko ekarpena handitu duela da. Argazkiaren bidez aldiz, hartutako kalte zerebralak Nafarroan 6.500 pertsonari eragiten diela jakinarazten du. Bestalde, emakumeengan antidepresibo edo ansiolitikoen kontsumoa pandemian handitu egin dela ere aipatzen du gaurko azal honek. Gainera, COVID goraldiaren atzean, landetxeak, urtebetetzeak eta ezkontzak daudela jasotzen du. Horretaz gain, PSOEren eta Podemosen arteko bilera lan erreformari buruzko akordiorik gabe amaitu dela nabarmentzen du Notiziasek. Gai aldatuz,
Bilboko Arriagantzokian ostegunean Altsasu obraren estreinaldia izango dela gogorarazten du. Bestetik, familia enpresek errotzea aldarrikatzen dutela ere aipatzen du. Eta bukatzeko, gripearen eta Covidaren dosi bikoitzerako 21.800 hitzordu eskatu direla jakinarazten du. Diario de Navarrara pasako gara. Titularrak dioenez, 2021ean Nafarroan 1000 pertsonak baino gehiagok izan dituzte ondorioak zirkulazio istripu batengatik. Argazkiaren bitartez aldiz, erregeak enpresek ingurune ezin hobea izatea garrantzitsua dela nabarmentzen duela jasotzen du. Horretaz gain, foru gobernuak udal finantzaketa bildurekin hitzartu duela jakinarazten du. Baita Janssenekin txertatutako 24.000 pertsona bigarren dosiaren zain daudela ere. Bestalde, sadarren ondoan aparkatzeagatik dozenaka isun salatu dituztela jasotzen du azal honek. Eta amaitzeko, osasunak egutegi gogorra hasi duela iragartzen du. Gararekin jarraituko dugu. Txibite gobernuak eta Euskal Herria Bilduk tokiko finantzazioa adostu dutela da gaurko titularra. Argazkian, komisarian hil eta 5 urtera Ndiaieren sendiak ordaina eskatzen jarraitzen duela erakusten du. Horretaz gain, gaur egungo estatusa PSE, PP eta Ciudadanosek bakarrik ospatzen dutela jasotzen du azalean. Bestalde, positiboen igoera ospitaleetan nabaritzen dela ere azpimarratzen du. Gainera, pandemiak ez dituela CO2aren emisioak geldiarazten nabarmentzen du, 2020an beste errekor bat ezarri baitzuten. Bestetik, elektrikoak elektrointentsiboen arazo larriaren gakoa direla azpimarratzen du. Eta azkenik, kolpe militar batek Sudaneko trantsizio prozesua hauskorra eten egin duela jakinarazten du. Berriara pasako gara orain. Titularra 2020an berotegi gasen eragina inoiz neurtu den handiena izan dela da. Argazkian, Lisa Salan zinemagile kurdua ageri da. Bestalde, Navarra suma ez beste indar denek Nafarroako udalen finantzaketa aldatzeko ituna egin dutela jakinarazten du egunkari honek. Gainera, kontseiluak hizkuntza eskubideak judizializatzeko kezka agertu duela ere nabarmentzen du. Gai aldatuz, Sudango kolpearen berri ematen du. Eta amaitzeko, Tupust kolektiboak autoekoitzitako bigarren komiki antologia argitaratu duela aipatzen du. Eta Euskal Herria irratiarekin bukatuko dugu. Albiste nagusia, bertsolari txapelketa nagusiko finala Iruñean jokatuko dela da. Bestalde, Komisiones Obreraseko Unai Alabaren hitzak jasotzen ditu komunikabide honek. Esanez, Globok kontratuak iraungitako hitzarmen kolektiboan oinarritu nahi izan dituela. Eta azkenik, gobernuak, kideek eta Euskal Herria Bilduk udalen arteko desberdintasun ekonomikoak ezabatzeko akordioa lortu dutela aipatzen du. Joan gaitezen orain, gaurko eta biharko eguraldien iragarpenak ikustera. Gaur, goizean tarteka hodeitsu egongo da, eta arratsaldean ia oskarbi. Goizean, Kantauri isurialdearen ekialdean hodei gehiago pilatuko da eta ez da baztertzen euri tanta batzuk botatzea. Gainera, kosta egingo zaio jasotzea. Gainerako tokietan, goizean hodei hondar batzuk edo behe-lainoa izango ditugu, baina nahiko bizkor desegingo dira eta goiz erditik aurrera urdingune zabalak ikusiko dira zeruan. Norabide aldakorreko haizea ibiliko da hasieran, baina arratsaldean eki ipar ekialdekoa nagusituko da. Temperatura maksimoetan ez da aldaketarik izango. Eta bihar, asteazkenean giro eguzkitsua eta temperaturaren igoera izanen ditugu. Eguna lainoguneekin hasiko dugu barnealdeko bailaretan eta zenbait lekutan kosta egingo da eguzkia ikusten, baina orokorrean goizean goizetik gauera bitarte giro eguzkitsua espero dugu. Egunsentia aurreko egunetakoa baino hotzagoa izango da. Aldiz, temperatura maksimoak igo egingo dira eta 20-22 gradu ingurukoak izango dira. Hegoaldeko haizea ibiliko da eta arratsaldean brisa kostaldean. Kaixo, Iñaki, zer moduz? Kaixo, ongi.
Bueno, zer moduz urdaztu bi aldetik? Ongi, hemen beti bezala, saiatzen gara gauz berri batzuk egiten. Hontakoan aurkeztu behar duguna gure alderdian ez da sobera ezaguna munduan zehar bai, baina nahi egin zerbait desberdina egin. Eta, pixkat, hau guzti hau lotuta dago ez, beldurraren gauarekin edo gau beltzarekin. Hoxe gau beltza bai, Halloween denendako da ezaguna, filmetan, talako gauz batzuetan, baina Euskal Herrian adibidez ez dugu ohituroi, gu zautzen dugu iparraldetik, adibidez Frantzian bai egiten duzten alako bestak, hemen dantxarinen beti nuba daukagun diskoteka horretan egiten zen gau bat idurikoa, holako zerbait, herrigarri gisa. Eta jaketa gorten eta COVID-en afere honekin ezin zen egin, badugu hemen gure lagun bat, hemen parke txiki bat daukana, Trikuarri parkea, eta bera animatu da alako ekintza bat egitera, eta gu beti presla gentzeko. Orduan zein da helburua ez, antolatu duzuen festa honenan, ze berez, festa edo ez dakit nola deitu, egun berezi bat ez? Bai, beste txiki bat, azkenan beti bezala aurrendako enfokatua da, xori parke bat daukagu, xori bat, abertze animali bat adibidez, eta honen duela da, azkenan parke tematiko edo bezala, mundu horretan sartzeko, beldurraren mundu hori, baina, ez da, beldurrare haur txikendako gaten altire lasaikaran, eta izango tie, alako historia batzuk kontu batzuk kontatzen dituena, merendola txiki bat, eta gero bai, ja, animatzen denai, izan du aukera sartzeko parte hortan, beldur gauz batzuk, makillaje tailer batzukin, eta azkenean dena bukatzen du, magia antolakuntza batekin, espektakulo txiki batekin. Eta, zergatik erabaki duzue, hau antolatzea? Zergatia, batez bera animatu zen, eskin izaten ideiari, nahi zuela alako zerbaitin, ohituratu zen, Madrid egiten zituen olako ekintza batzuk, eta hemen desberdina zen ikusi nuen, egia da, denek ezagutzen duguna Halloween gaua, beldurraren afera hor, gainera makillatzen eta artista da, ikeragarria. Aipatu zatela, bai, egin behar duguna, ez da denbora txarra, ez da garaiko berena, udan egiten altzen, erraxeago zen jende asko bateko, eta azkenean bera animatu zen, eskin zen, eta ni, egin behar dugu gaua du, interesgarria ditzen zait, desberdina, hemen ez da soberik ezaguna. Eta ongi ateratzen bada, idera dugu urtero berriz zerbait txikiago, handiago, ikusiko dugu honen araberean egitea, antolatzea da. Egitzu zein idera respetuta. Aurten pixkat izango da frogatzeko, ez? Ea jendeak nola erantzuten duen. Hoixe lehenbizko urtea da, eta frogatzeko, eta hemen gainera herri ondon da, Elizaren ondoan, Eliza gainera ezakiz emango duen beldurrio, Eliza horrek uste ondoan, bertze makillajea eta alako zer batzuk nola montatzen duen, baina bai, zerbait desberdina, beti saiatzen gara inobatzen, errono diren bezala, eta gogoa honitzekin, bai, lagun bat etortzeko. Eta, nori dago zuzendua esan dugu ez, aurrentzat eta familientzat izanen dela, baina ze adin tarterako izanen da egokia? Azkenean adin guziak. Tunela erten ginen pasaje del terror, erten bezala prestakuntza badu, hori ez da adin guzietarako, baina kanpoan geltzen diren bertze aurrei, badie bertze maixu batzuk geratuko direna, histori batzuk kontatzen, harako merendola txarroa denendako, eta usartzen dena sartuko da, bertzen agentuko da sarre horretan, aldere antolatu ongi egoteko, lasaikaran, histori batzukin, ateratuko tirek, entzungo tire burrumbak, edozein momentuz norbaite beldurra baldin badu, eta barazarik, irtetzen da, eta dena prestatu ordan, edozein adirakano prestatu. Dagoeneko prestatu duzu guztia, ala oraindik falta dira azkeneko gauzak. Ondiken ari gara azken puntuak ematen, beti lehenbizko aldia baita, eta holako zerbait egiten badu orain, desberdina, eta hau sartzen badu, gehiagizkoa da, gutioa, hori da gara antolatzen, baina, ja prestago, nahiko prestago da. Eta, jarduerak ze hizkuntzatan egingo dituzue? Azken badugu lagun bat, eskuaraz, erderaz, bi hizkuntzetan egingo du, eta hortan geratzen gara, eskuara eta erdera. Ez gara frantsetan sartu behar hori nahiko salsa zen, eta momentuan hortan mugatu dugu. Eta, joan alizateko ez, erreserbatu behar da sarrera ez, edo lehenagotik erosi? Bai, erreserbatu batez ere, bai, eta azpaga ez dakik zen, tortzen alden, bizko urte bai nindima da, orduan beti bezala deitu, Trikuarri parkera, eta erreserbatu, alizateko eta segurtasunei lortzeko. Eta momentuz nola doa, salmenta hori edo herrian ez, herritarrak animatuta daude edo ingurukoak?
pintas, 45. 45 lagun olatxu, egontot. Parke txiki horrendako, pues nahiko da, baina, bueno. Desiente da. Berreunera iristen baga ez da garazoi. Arpatuko dugu norabait ez, ongi dago, momentuan orintxe erranda nagusia jabik. Nagusia dagozkala, eta norbait hartzen bada gehiago, pues ez da garazoik, antolatuko dugu, ondituko dugu, eta ingo dugu behar guzia. Moldatuko duzu orduan, ez da inor kanpoan geldituko. Ez da Eta, bueno, herriko jendeak nola hartu du hau, nola erantzun du? Ba, ez dakit, ez da soberek, gehienek kanpotarrak dire. Herriko posizien dugu 10 bat, hola, baina hemen zautzen dugu gure herrian nola dire, azken momentua etorriko dire dena kolpean. Beti ez da, baina momentuz, espegin honen igual jendei etortzea olen bizitik alako gogo batzukin sartzea eta horrela, eta momentuz jende guti, herriko jende guti, egia hori da, baina, bueno, seguraski nik ezten duten bezala azken momentua sartzen dire dena batean. Zerain, jende askok ez, Halloween gau hau ikusten du kanpoko zerbait bezala eta batzuei ez zaie gehiegi gustatzen. Horren aurrean zer diozu ez zuek? Hortez nahi genuen saiatu, azkenean zaila da. Ikusten Halloween da zerbait kanpotik helduena, Ameriketan alde ikusten dena, eta horrekin batean aurrendako eta beldurra. Denak nahastea zaila da. Baina, bueno, gauz honekin nahi duguna saiatu da erakustea egiten aldela Halloween gau bat, pues alako sorginek eta alako gauz batzukin, baina histori batzuk kontatuz, denek disfrutatuz, beldurri gabe, beldurra helduendako, baina horren egin un pixka sartu, ikusi, eta ez dakigu ze erantzuna izan dugun, arriskutsua da, agian, baina azkenean da gau bat pentsatu den aurrendako, da sartu behar dena ongi burutan, adin guztietako aurrendako batez ere, eta ez garasi behar, pelikuletan bezala motosierrekin tablako erokeria, horregatik lasai alderri hartak. Pixkat hartu duzu ez, agian Halloweenen kontua baitzaki bezala, ez dakit ekitaldi bat edo zer egun berezi bat antolatzeko. Baitere. Eta, bueno, azkenan nire ezten dutena izautzen du Halloween gaua, da gauz batzuk ikusten zu telebistan, eta beti bere kalabazoiekin, talako zer batzuk, eta hemen zergatik ez. Bai, kanpotik heldu da, baina ohitura handiz bezala, azkenan karnabalak ere etzien Euskal Herrian sortu, bertze kanpotik Olentzero bai, bertze Papa Noel eta holako batzu desberdin batzu bat dire, baina gau hau zeta zer, azkenean saindu guzien eguna ospatzen dugu. Nierten duguna, Halloween gaua zeta zez. Ni parraldetik Frantzian bai egiten dela, hemen hurbil bai gara Frantziatik ezagutzen genuen aspalditik. Eta azkenan erragin du zeta zez, egin behar dugu gozien ere, saiatu behar gara. Taina, uste duzu, agian urdaztubin egiteak nolabaiteko berezitasuna izaten duela, aipatu duzunagatik ez, sorginak eta azkenan horreko bazuluak dituzue eta horregatik zarete ezagunak. Hori, baitere, eta sorgina beti ezagunak izan dire gure alderdi hortan, Zugarramurdi, Urdazubi inguruan hemen izan ginen oino batu sorginak, hori alderdi guztietan, kontzatzen garbi, herri guztietan bat dire sorginak. Eta azkenean, gu bestoi ospatzen ginen hemen inguruan, hori iparraldean ezaguna zen. Eta azkenean erabaki dugu, zela aukera eta zela ordua hemen sartzeko, saiatzeko, ikustu dugu ze etortzen den, eta gu beti esan duten bezala, Nafarroko Frantzien atea hemen sartzen baita, gero edatzen aldera, baztan alderdi hortara, ikusiko da. Baina, bueno, saiatuko gara, ospatuko dugu, eta ea zertortzen zen. Esan duzun bezala, Trikuarri parkean ez eginen da, eta ze berezitasun du toki honek, ezagutzen ez duen jendearentzat? Trikuarri parkia azkena da animalien parki bat, xoriekin hasi zen, gero batu hori denetak, hauntza batu faisanak, batu animali guztietan, gero aparte, han erakusten dute animalekin nola bizi, ez bakarrik animalia batzuk ikusi, ez animaliak laxoak dauzte, bere airera, eta ezagutu nola bizi, gaten zara beraiekin, ematen duzu bazkatzera, pixkat denetak, eta Javier bera, hortaz aparte magoa da, mago eta arras magona. Horren beti aurrekin jolaso izan du, gero egiten duelako egintza bat, kartekin bertze magia espektakulun bat, alde batetik bertzera. Eta horren eguneroko badukazko parke hori, magien inguruan dauzten ekintza horiek. Eta Halloween gauekin, nahi zuen hori dena bateratu, animaliak ez dakidu izen diren, ez diren izen, xagusarren bat agian, ez dakidu, ez dugu ordena airean utziko dugu. Eta da dena kanpoan, dena airean, batuzu bere zugaitza, gostoak erotik gotire, orduan pixka sartzen da tematik horretan. Eta elizaren ondoan, kusten zu nire arraspo diferentuko da. Bueno, espero ezagun orduan ez, eguraldiak ere respetatzea.
Bai, printzipioz normalatu, espero gala izatea, eta bertzen montatu dugu dena barruen egiteko, ez dago arazorik. Denbora hona egiten badu, polito izango da, rekorrido egiten aldugu pixkat luzatu tala, eta bar, baina txarri egiten badu ere moldatut eta prestatu. Vale. Eta, bueno, ze ordutatik ze ordutara izanen da besta hau? Ze ordutaraino, ¿de qué hora a qué hora? Mañana... A partir de las 6, el de Halloween, sí. A partir de las 6 de la tarde hasta las 10 de la noche. Vale, goitek atxaldeko 6 amarrak asti gutxi gora bera. Pero la entrada vale para todo el día. Eta generalki, bueno, egun hortan parkea berez erekia da, osea, norbaiten nahi badu torria aintzinetik parkea ikusi animalik eta gozoiek, eta gero geratu espektakuleko ere egun guziko da. Egun guziko tortzarela, guzatu, pixka zagutu, ikusi etxea dagoen puskori, erreserbatu hori atxeko, eta animatu jende guzia etortzera, eta ea hori ateratzen zaitu. Orduan, 6-etatik 10-etara izango dira ez jarduerak. Hoixe bai. Halloween jarduerak 6-etatik 10 gaztu. Primera. Eta, bueno, sarrerak erosteko, orduan, aipatu duzun bezala, zuzenean Trikuarri parkera deitu behar da. Hoixe bai, Trikuarri parkea, bere web horrian, o telefonoz deitu, azkenan Googleen gaur egiten dugu bezala, ez hasi telefonoa geratzen, gero ez da inor oroitzen, orduan Trikuarri markatu Googleen, eta hor datu guzia, reservak egiteko, deitzeko, eta gu pres, denei alden jende guzia ditorri da egin, eta hori pasatzen. Eta nora animatuko zenuke, ez? Larun batean urdazu bida joatera. Nola animatu? Jende guzia, denek daukagu beldurrari, beldurra izateari beldurra daukagu, orduan etorri urdazu dira, beldurra pastera, ongi pasatzera, beldurrarekin, beldurren kontura, beldur, beti beldur, sartu erdu beldurra beldurtzeko. Halloween gaua hori da, eta azken ez etorri gozatzera, beldurri pasatu gabe, beldur gaua da, baina erran duten bezala. Adin guzetarako prestatu dagona, eta jende animatzen du, etorri gozatzera, zerbait desberdina ikustera, gure herri honetan, urduzuin, eta etorri eta gozatu. Eguna pasatzera, ez, ere, aukera politan, inguruan eta. Primeran, ez dakit zerbait faltatu izan den, esateko ez, edo besterik gabe, hementxen utziko dugun. Nik uste nahiko erran dutela, intrigoi sortu nahi nuen, eta ea jendea tortzen den, ongi pasatzera, beldurtu eta ongi pasatzera. Primeran. Mila esker, Iñaki. Esker zuei. Eta ja primeran doan, ez? Ja, froga, experimento lehenengo aldia ongi ateratzen den. Hoixe, lehenbizko aldia beti izaten du galako beldur pixkat ere, baina nik uste ongi aterako den, eta ongi ateratzen bada, errepikatzeko, urrengo urteetan. Primeran, mila esker, Iñaki, gurekin hitz egiteagatik, eta beste bat arte. Mil esker ondi zuei, mil esker xaloa. Udalerrietako albisteetara pasako gara. Berriodeitin, udalak argazki lehiaketaren 2. edizioa antolatu du. Irabazleek 2022ko udal egutegia ilustratuko dute eta doain banatuko da auzotarren artean. Berriodeitin erroldatuta dauden adinez nagusiei zuzendutako lehiaketa honek 50 euroko 12 sari ditu. Egile bakoitzak lan bat aurkeztu ahal izango du. Estiloa eta teknika askeak izango dira, eta eskatzen den baldintza bakarra da irudiek udalerria osatzen duten 10 herrietako edozein bizitza edo paisaia islatzea. Argazkiek argitaragabeak izan behar dute, eta lehiaketan parte hartzen duen pertsonaren titulartasuna jabetza izango dute. Proposamenak azaroaren 5eko ordubiak baino lehen aurkeztu behar dira udaleko erregistroan. Eta bestalde, azken urte hauetan bezala, Berriobeitiko Euskara zerbitzuak euskararen inguruko ziklo bat antolatu du haur txikiak dituzten familiei zuzendua. Jolasak, tailerrak eta jostailuen erakusketa izanen dira besteak beste. Eta informazio guztia, bai eta izen emateak online egin beharko dira udalaren webgunearen bitartez. Horretaz gain, larun batean, Nafarroako nazioarteko 26. abesbatza zikloa ospatuko da arratsaldeko 7:00 Maria de Maeztu kulturetxean. Eta doakoa izanen da, lehenagotik gonbidapena eskatuta. Eta egun berean, larun batean, baina arratsaldeko 5:00 eta Artikagunen gazteentzako meme ikastaroa eginen da. Doan izen emateko azken eguna, bihar izango da sarean euskarazen bitartez.
Berriozarren urriaren 31 arte euskara maitatzen hasteko hitzak erakusketa bisitatzeko aukera izanen da kulturgunean. Bestalde, ostiralean Jobien Dorrana antzezlana eskainiko dute arratsaldeko 8etan entzunaretoan 9 euroko sarreraren truke. Bertan, desoreka mentala diagnostikatuta duten eta ez duten 4 pertsona arituko dira eszenan. Larunbatean aldiz, Levante antzerkiaren txanda izanen da. Hau ere, entzunaretoan izanen da arratsaldeko 7:00, 12 urtetik gorako dago zuzendua eta sarrerek 3 euroko prezioa izanen dute. Eta Berriozarrekin amaitzeko, igandean urriaren 31an Ruth 6.6 antzerki musikala izanen da arratsaldeko 7:00 5 euroko sarreraren truke. Kultura eta zehazkiago literatura sustatzeko xedez, Iruñeko udalak ikasturtean zehar 17 irakurketa klub finantzatzen ditu, zeinak maiztasun ezberdinarekin hiriburuko liburutegi publikoetan egiten baitira, gutxienez hilean behin. Koordinatzaile batek gidatutako saioak dira, non 15 eta 20 pertsona bitarteko talde batek aldez aurretik aukeratutako literatur testu bat aztertu eta komentatzen baitu. Eskaintzak barne hartzen ditu euskarazko, ingelesezko eta frantsesezko berariazko talde batzuk, eta irakurketa errazeko kluba. Liburutegietako klubak zentro horiek egiten dituzten irakurzaletasuna sustatzeko jardueren parte dira, eta modu egonkorrean funtzionatzen dute urritik maiatzera. Izen emateak ikasturte bakoitzaren hasieran irekitzen dira. Harrera ona dute eta toki gehienak bete ohi dira. Iruñean, ibilbide luzea duen jarduera da, eta ari esker irakurketaren inguruan komunitate bat sortu da. Gehienak liburuzainek eskatuta sortu ziren, beste batzuk Yamaguchikoa kasu erabiltzaileek eskatuta. Eztabaida foroa delako eta aleek eskuragarri egon behar dutelako, irakurketa taldeak ezin dira oso handiak izan. Beraz, klub guztiek partekatzen duten beste ezaugarri bat da, oro har itxarote zerrenda dagoela, nahiz eta ikasturte honetan 18 horietatik 6 leku libreekin hasten diren. Parte hartzeko ohikoena erreferentziazko liburutegiarekin harremanetan jartzean da. Liburuzainek eskaera jasoko dute eta interesdunei jakinaraziko zaie leku libreak geratu ahala. Ikasturte hasierarekin batera, irailaren 15etik, liburutegiak ohiko ordutegira bueltatu dira. Denak astelehenetik ostiralera daude zabalik, eguerdiko ordubietatik 8etara. San Frantziskoko liburutegi publikoa salbu, ordutegi zabaldua mantentzen baitu goizeko 8:30 arratsaldeko 8:30 astelehenetik ostiralera. Eta bestalde, Iruñeko udaleko tokiko gobernu batzarrak Barainengo etorbidean bidegorria ezartzeko eta mugikortasuna hobetzeko lanak adjudikatu ditu. Zeinek jarraipena emanen baitiote, hiriaren erdigunetik, Armadaren eta Baionako etorbidetatik igaro eta Europa plazaraino heltzen den bidegorriari. Aste honetan bertan, astea aurre ikusten da, eta 2 hilabeteko epean gauzatzea, urtearen amaierarako amaituta egoteko. Orain, kazetaria eta idazlea den Irati Jimenez etorri da gure platora. Kaixo, Irati. Kaixo, eskerrik asko. Ondo, oso ondo. Pozik, zuekin egoteagatik egiazteko. Bueno, guere, zu ona etorri izanagatik. Ni esker. Eta bueno, gaurkoan ez, ogia eta zirkoa liburuari buruz hitz egingo dugu. Zure azkeneko argitaratu duzun edo aurkeztu duzun, ez, azkeneko dana. Momentuz azkenekoa, egia da, bi kreatura etorri direla oso denbora gutxian, baina bai, azkenekoa, momentuz bai. Eta bueno, zer aldi guztu kontatu ogia eta zirkoari buruz, saiakera bat da, ez? Bai, hori da, literaturari buruzko saiakera bat, saiakera bera estilo literarioa nola idatzita, ez da? Baina bai, ogia eta zirkoa pixka bat liosa denarren esplikatzen, behar da ez horren beste, azkenean idazlea baldin banaiz beharko nuke jakin, ez, esplikatzen. Niri izugarri gustatzen zait Arkaitz Kanoren Neguko zirkoa izeneko ipuin bilduma. Arkaitzen literatura oroar, baina. Eta ipuin liburu hori bereziki, lehen aldiz irakurri nuenetik asko gustatu zait. Eta berez, hau, labur esan da, ipuin bilduma horren analizi bada. Ipuinez ipuin egindakoa, hipotesi batean oinarriturik, ez? Neguko zirkoa irakurtzen duzunean, gertatzen da sentsazio bat, ipuin liburu baterako oso ezoikoa eta arraroa eta ez duzuna ondo konprenitzen, ez eta oso sentsazio atsegina izan. Eta da, ipuin bakoitza autonomoa izan arren, eta beraz, ipuin batetik bestera, personajeak aldatu egiten dira, egon gaitezke beste kontinente batean baitera, ezta? Eta hala ere,
irakurtzen duzunean ipuin bat, daukazu urrengo irakurtzeko gogoa, ez bakarrik gustatu zaizulako aurrekoa, baizik eta nolabait esatearren jakin nahiko bazenu bezala, ze pasatuko den. Hori ez da oso normalaz, ez da ezer pasatuko, esan nahi dut beste historia bada, ez? Eta hemen, esplikatzen dut nire hipotesia, eta nire hipotesia da, hori gertatzen dela, hor badagoelago azpikorronte bat, eta nahiz ipuin bakoitza autonomoa den, era berean, hor idazlearen maizutasuna, badagoela beste historia bakar bat kontatzen ari dena Arkaitzkan. Eta historia hori nola baiteko novela invisible bat dagoela, protagonista invisible batekin, eta hori da kontatzen saiatu nahi zena. Orduan bilatu duzu hor azpian dagoen historia hori. Hori da. Eta azalera atera duzu. Hori da. Badakit ematen duela gauza bitxi bat, baina egia esateko, inoiz kontatu izan dut aurreko gunean aurkezpenan ere bai, dena okurritu zitzaidan, ez dut esango ametxetan, ez da egia, baina hortxe, erdi lotara joatekotan. Pedro Salinasek badu poema baten esaldi bat, Gabriela Estek erabiltzen duena maldan beran aipu bezala edo liburuaren hasieran. Eta esaten du, estoy al borde mismo de tu sueño. Al borde mismo de mi sueño, okurritu zitzaidan hipotesi hau. Nik eginda neukan Arkaitzkanoren ipuinen antologia bat, horra pizkat kapritxosua edo apetatxua, ez? Txalaparta argitaratzaren. Eta orduan berri irakurri behar esan nituen, Arkaitzen ipuin guztiak. Oso lan nekosa imaginatzen zuen izan. Eta berriz irakurri neguko zirkoa ere bai, eta beste hainbat, batzuk gainera niretzat berriak zirenak, arkitatuta zeuden igual egunkarietan, talako osatzen. Eta beraz, informazio guzti hori nik uste dut neukala fresko buruan edo, ez? Eta normalen ez duzu egiten eseri eta autore baten ipuin guztiak irakurri, ez da? Gainera asko ditu oso ipuin litzat, hobek egiten duena dena ondo eginek ipuina dira. Eta lotara joan behar nintzanean, nire bikotekide ja lo zegoenean, eta ja bertan mantazpian sartuta, halako batean, nola ezingo dizut esan, bakizu ideia momentu batean ez daude da gero badaude. Pentsatu nuen, ez da izakorretzen lehen bizikoa zein izan zen, ez? Baina pentsatu nuen, lehen ipuin batean hasiera-hasierako ipuinan daude eskularru batzuk utzik daudenak, ez? Akrobata batek ditu. Eta bukaeran, azken ipuinan dago gizon bat esposatua, ez? Eta pentsatu nuen, eskuen irudi etorri zitzaidan, ez da? Utzik bezala. Eta orduan pentsatu nuen, eta erdiko ipuin honetan badaude bota batzuk, alkondara bat, hori da. Eta pentsatu nuen, bueno, apuntatuko dut ez esnatzearren, inorrez esnatzearren, eta apuntatuko dut telefonan, ez da? Bakizu, mesilan telefonako. Eta apuntatu nuen borradoretan alako zerbait, eta jazta, berrez lotara bildu nintzen, ez? Eta berrez suspertu nintzen. Gau ere. Bakarrik pentsatu nuen. Karo da, maldan gora doanean, eta hori ere apuntatu nuen, ez? Eta pasatu nituen, normalean alako begira da, arrakala bat zabalduko balitz bezala. Eta deno daukagu inspirazioen arrakala hori, ez? Eta gehien maitu den poetentariko batek, Baudelerrek esaten zuen, norbera idazten duenean bere medium dela, eta izan behar dela nola baitez, eta orduan arrakala horretaz berak hitz egiten du. Eta arrakala normalean zabaldu eta itxi egiten oso azkar askotan, ez? Baina kasu honetan, ez dakit, 2 ordu, ez dakit, zate honetan. Ez nuen pentsatu horren beste esanik, baina gero begiratuta nire mezuak. Orduak eta, ez, agian. Asko. Eta gorratzen ez horrengo izan esnatu nintzenan, zorionez, nik osatu nire bikotekideak irakurrita ditu ipuinak eta bestela badak itxapa berbera emango niola eta pentsatuko zuen. Eta bere izan zen mekanografiak antologia horren editoreak. Eta itxaron un pizka jarri kafe hartu arte eta kontatu nion apur bat dena, eski okurritu zai gauza bat. Eta nakortzen ez berak esan zidala, orduari begira da, guzti hori okurritu zaizu, guzti hori apuntatu duzu telefonoan. Eta alakortu zitean. Eta gustatu zitzaion, eta orduan... Bai, interesatu zitzaion, berezik nik uste interesatu zitzaiola, ez? Eta nire galdera esan... Zentzua zuela... Hori izan nire galdera, bai. Ikusi zuen, zuk harreman duzen dituen... Hori da, nik esan nion, zentzua dauka edo, berak oraindik, karo. Kostatzen zen bikatzen, esaten ziren, baina nire uste baietz. Eta gero gainera zenbat eta gehiago pentsatu, egia esateko momentu hartan pentsatu nuen ez nuela denborarik izango liburu idazteko eta beste saiakera batekin nengoen eta literatura buruzko ere bai eta hain zuzen orain argitaratuko dana. Eta ez nuen uste denborarik neukanik. Gero koronavirusarekin etxean geratu ginen konfinatuta. Eta aprobetxatu zenuen. Eta aprobetxatu nuen. Bazegoen
apirilaren bukaeran, apirilaren azken egunean zen, azken eguna Miguel de Unamuno Bilboko udalak antolatzen duen saiakera lehiaketara aurkezteko. Eta orduan pentsatu nuen, bueno, neure burua behartuko dut hemen etxean gaudenez, kontatu nituen egunak pixka bat eta pentsatu nuen, bueno, egunean ipuin bat idazten baldin badut, eta mazazpi mesoretzen direla, neuko zirkoa eta hasiera idatzi nuen, hasieran gutun modukoa dago hau nire ametxonena kontatzen, eta pentsatu nuen, bueno, saiatuko naiz. Eta liburuak ere ezin dira batzutan disiplina ondo dago, baina egia da sorkuntza prozesuak apur bat euskorra direla, ez? Eta nekien bukatuko nuen. Aprilaren 30-an bidali nuen, eta beraz hortxe orduarekin horrela, eta gero irabazi zuen Miguel de Unamuno eta hemen gaude. Hemen nago zurekin hitz egiten. Eta espero zenuen irabazi zezakeela, lan honek? Egia esan, ez neukan egia esateko ideia hondirik. Oso lehiaketa zabala da deialdiaren ikuspuntutik, era guztietako eta gai guztietako saiakerak entregatu daitezke. Eta orduan, inoiz ez dakizu tribunalak, parte kalidadeaz aparte hori ere, inoiz ez dakizu ze mailatan zauden, ez dakit, duela urte asko, uste dut Josa Zurmendik irabazi zuela saiakera, beraz, Josa Zurmendik aurkezten bazan, en fin, nola esan, ez? Eta, baina, hau esan dut ez desanimatzeko ere lehiaketetara aurkezten direnek. Inoiz esan ez epaimeki eta batzutan, bueno, ez dago maila handirik eta beste batzutan ez pentsatzen duzu, Eta ez nekien ez da ere neguko zirkoa irakurrita izango ote zuten, esate baterako, inolako interesik horretan, ez? Horregatik hain zuzen ikusten hori apur bat ondo etorri zitzaidala, maila batean. Beti saiatzen naiz irakurlearen ikuspuntutik idazten, hor bestela ezin da idatzi, ez? Baina zuek ere kaztari bezala hori egiten duzu, ez? Pentsatu, ondo esplikatu dut edo zeure burua bestearenean jarri, ez? Eta saiatu nintzen neguko zirkoa irakurri gabe ere, irakurtzeko moduko liburu bat egiten. Eta liburu bat era beran literarioa. Eta aurreko egunean Arkaitzkanok berak aurkezpenean esaten zuen bezala, pixka bat dauka serialak nola egoten ziren pixka bat, no se vayan todavía, aún hay más. Halako estruktura bat sortzen, bai. Irakurtzen jarraitzeko. Bai, neguko zirkoa bera sortzen du intriga moduko hau, ez? Aizuko teatro kritikoak esan zuen bezala. Eta nik ere sortu nahi nuen nolabaiteko intriga hau. Eta Usu Errazkinek Ereineko editore fantastikak aurreko egunean aurkezpen esan zuen bezala asko gustatu zitzaidan. Nolabait, nik nahiko nuke neurekin etortzea irakurle fantasma hori inoiz ez dakiguna existitzen den, ez? Geu garena, ez da? Eta nahiko nuke jarri hemen esan nire, eta berarekin irakurri, ez? Eta irakurketa oso bakartia da, ez? Idazleari buruz esaten da, idazlearen bakardadea talako zera pizkan mistikoki, ez? Naiz ez den horrela nire ustez mistikoa desde luego ez da. Baina irakurrera bakarrik dago, naiz eta ez dagoen bakarrik, idazlea ez dago bakarrik. Bere zera guzti horrekin dago, ez da jende guzti horrekin. Mundu hortan sartuta. Eta irakurra ere bai, irakurtzen duenen. Eta baina ere beran hortze konzentratuta, ez? Eta askotan ariketa horretan gertatzen da, ez dugula errespetatzen irakurleok bereziki irakurri duguna, alegia. Askotan pentsatzen dugu liburu bat ona dela, esan da, edo esan digute, edo sentsaziorik eratu zaigu, psikoesferikoa bizkat, ez? Eta orduan pentsatzen dugunez ona dela, esate baterako, honetara ohitu gaituzte, ez? Pentsatzen dugu gustatu egin zaigula, adibidez, ez? Gauza honen aldeko liburu bat eta gu ados gaude. Eta niri askotan pasatu zait hori ikustea irakurleek ez dute bukatu behar da liburua, eta aspertu dira. Eta askotan, arrazoia da, ez da berentzako liburu esatatako, edo ez da ona. Ez da, esan nahi du Camilo Josetelak promesari bat irabazi zuen, ez da, beraz, ez dugu hori errespetatzen. Eta nik uste dut, idazlearen lehenbiziko konpromiso bat badagoela, eta konpromiso hori dela hain zuzen ere irakurleak alduen neurrian, eta bakoitza gure mailan, ez da berdina Cervantes eta ez da berdina, baina norberak esnaraztea irakurleak pixka bat, ez? Cervantes esan du Quixoteren hasieran. Cervantesek hau esaten du, nolabait, baina asko hobeto. Basikamente irakurlei esaten die, nik ez dizuet esango Don Quijote ze liburu zoragarria den, ze ni naiz ama bat bezala. Eta bere haurtxoa, ze amari ezai iruditzen munduko politena ez da. Eta beraz, esaten du, beraz, ez fidatu, idazleek esaten duen ez zuok erabaki. Etxean zaudete. Eta zeuen harima zeuen gorputzan daukazuei, ez da zentu kasa esaten du.
eta hori saiatu nahi egiten pizka bat, ez narazten nola irakurri genezaken elkarrekin eta elkarraz narazten. Eta, liburu honetan, aipatu duzu ez, sortu zela horrela gau batean eta hasi zinela oharrak hartzen eta Arkaitzkan horekin harremanetan jarri zinen, ala noiz eman zenion honen berri edo konpartitu zenuen agian zenuen hipotesi hori? Hipotesia eta liburua ez nituen berarekin konpartitu, ez bakarrik Unamuno irabazi osteraino, baizik eta areago, liburuaren bukaeran dago erantzkin bezala eta esanik ezela Unamunora horrekin aurkeztu, elkarrizketa bat Arkaitzekin, ezta? Eta nik eskatu nion, bukatu nuenean, pentsatu nuen, zalantza asko nituen, zalantzak ez kuriosidadea handi bat, ez? Pentsatzen nuen, noiz idatziko zuen, eta dena izango zuen, honela pentsatu, ze parte batzuk konstienteak, erabaki literarioak oso ondo hartzen dituen idazle bat Arkaitz, hori delako idaztea, ez da hitza bat abestaren hartzen jartzea, ez? Hori izan daiteke iktuz bat esan nahi dut, eta erabakitzea, ez? Eta erabakiak ondo hartuta daudenean, elementu inkonstienteak askatu egiten dira. Eta orduan, konturatu gabe ere, ari gara gauza guretzako importantea diren gauzetaz hitz egiten, geure mundu ikuskera bat horra pasatzen da. Ni neu harritu naiz nire gauzekin irakurri ditudanean, pentsaturik, baina ni gau ez nekien orduan, eta gero jakin dut, baina banekien, Maiaren batean, nire personaje batek bazekien, ez? Eta asko harritu naiz. Eta ez nekien beraz, egia da ez nekien seriotuko zitzaion, baina ez nekien bereziki prozesua, ez? Banekien, hori importantea behar bada, banekien ez zitzailo gaizki irudituko, nola baita esatearen. Ze Arkaitz ez da horrelakoa. Lehen esan dut, ez naraztearen zera konpromisoa, ez? Eta Cervantesena. Idazle bikain guztik dakite, irakurla burujabea dela. Eta hori errespetatzen dute sakonean, ez? Ulertzen dute sakongi. Zeurek irakurla dira. Eta Arkaitze banekin hori ulertuko zuela, eta gehiago esaten du Arkaitzi buruz, ni ez nengoela urduri, nola esatearren, ez nengoen horrekin kezkatuta, eta ez neukala interferentzia hori, ni baino buruz baino. Hala ere, bukatu nuenean, eskatu nion elkarrizketa hori, eta esan nion, inporta dizu, ez badizut usten, interferentzia hori ez egotearren, ez? Elkarrizketa bukatzeraino. Eta berriz bere profesionaltasunen maila ematen du, eta bere maizutasunarena, ez duela inolako arazoi jarri. Idazle eredugarria izan da beste idazle egontzat, eta kooperatiboa profesionala. Nik esango nuke gure idazle profesionalen artean, eta besteen artean behar badere, profesionalena, zentzurik nobleenean. Eta gauza hori ere egin zuen, birretan batu ginen, eta nire jakin guztia. Eta gero azkenean zer iruditu? Eta gero azkenean, egia esan urduri, orduan pixkat urduri jarren nintzen, ez? Ez bereziki ez hitzelako gustatuko, esan horren beste, baizik eta ematen du pixkat pudorea, nik elementu inkonstiente batzuk agartarazi ditut. Nire ustez, neguko zirkuan sakonki, beste batzutan ere bai, baina sakonki, ari da hitz egiten ze idazle mota izan nahi duen, zer den gizona izatea, zer den idazlea izatea. Eta hori askatzen saiatzen ari da, ez? Eta oso ados egoteaz aparte oso ondorio nobleetara iristen da, ez? Azkenean, heriotza zedarretutako bizitza honetan, zer da bizitza on bat, zer da noiz hiltzen garenean esateko ondo egin diago, ez? Hori neguko zerkoaren bukaeran esaten dio personajeak beste. Eta horretarako nola portatu behar nahi, zer da zoriona eta gauza guzti horiek, ez da? Eta beraz ez nekin horre pudorea emango zion, zenik bai pentsatzen nuen zela horretaz oso konstiente, bai bere baloretan, baina hori idazten zuenik ez, agerian geratu zitekenik. Fikzioak idazten dituzunean, zuk zeu egiten zu travestismo bat, ez? Eta halako baten, idazten zara idazten eta personaje guzti horietan zureak daude, ez? Eta konpontzen saiatzen ari zarena, maila batean, zure gauza dira. Eta beraz errepikatzen dira obsesio batzuk, eta ondorioak ezin dira oso desberdinak izan, zeu zara. Horregatik ere estiloak, normalen autoreenak, izaten dira hain interesgarriak, eta izaten dira hain transferi ezinak, ez? Ezin dugu idatzi ez dakit nork bezala. Saiatu behar gara idazten, nire kasuan nik neuk, Irati Jimenez bezala, saiatu behar nahi sakonki horrela idazten, ez?
eta naiz eta beste 1000 idazle miretsi eta baina ni ez naiz beste inor. Eta hor pixkat urduri nengoen, eta oso gauza batzuk efektibamente errebelatu nezkion, eta unkitu ninduen bere eskerronak, eta baita ere, nolabait esatearren, aurreko guna zioen bezala, ez dut nire buruz ondo gehiagitzekin nahi, eta nahiko nuke bakarrik liburari buruz ondo hitzekin, ez? Egiten liburari buruz. Eta errespetua, hori lehen esan dudana, errespetu baino gehiago da, baina oso posten naiz gustatu zitzaiolako. Posten naiz interesatu zitzaiolako ere bai, eta pudoreaz aparte, ikusi zuelako bere obra beste ikuspuntu batetik, eta oso idazle hona denez, pentsatzen dut hori igual interesgarria izango zaiola, bere prozesuan edo ez dakit, ezta? Eta hunkigarria izan zen irakurle eta idazleak normalen ez daude maila horretan edo, ez? Eta zorioneko prozesua izan da, beraz. Begira, oso ongi ez, orduan. Dena ongi atera da, esan dezagun, eta irakurlei... Piskat nahi gabe sortutako ez, proiektua? Guztiz, bai. Egi esateko horrelakoak esaten dira... Honenak egia. Bai, ez dakit nork esaten zuen, inor ez dela damutu, gaueko ordu txikietan altza baldin bada zerbait okurritu zaiolako, ideiaren bat, ez bakarrik idazteari buruz, ideiaren bat, ez da. Nekez damutu dela adibidez idazlea basan idei hori idazteaz, normalean hor zede boteretsua gertatu da, ez? Bai, ez narazi baldin bazaitu eta, begira, lehen ez narazi izan dut, zuzeu ez narazi bazaitu, botere badago hor, ez? Eta idaztea da lehen mediuma esan dut. Botere horren aurren errenditzea eta hori idaztea, horrek esaten duena. Horregaitik batzutan adibidez, ezaigunen ateratzen ondo idazten ari garen edo blokeatzen garenean hor, ez da erraza, baina ikasi behar da entzuten zer gertatzen ari denez, berdo ez dut hori idatzen nahi, edo beste zerbait, edo momentuatean desbideratu naiz eta ja esan, ez? Ondo idazteko klaberik onena behar da atzera joate eta pentsatzen, non bai, ez? Eta hor zan desbideraketa. Eta bestetik liburu hau pixkat antolatu duzu ez, ipuin bakoitzaren... Hori da. Bai, dira, lehen esan dut, 17 edo 18 ipuin, ipuin bakoitzaren, analiziaren hasieran, ipuin bakoitzaren hasieran, kontatzen dut, esaldi batean, hori da. Zertaz doan ipuina nolabait azalean, hau kontatzen du, ez? Esaterako persona bat Parisera doa bidaian eta justo lagun batekin edo beste persona bati agur esaten dio Parisera doalako eta tarte horretan persona bat hilda eta horretan daude, ez? Hasiako ipuina adibidez, hori kontatzen dut. Eta hori ere tribunala jakin zezan behar bada ez dute liburu irakurri eta... Zer gertatzen duen ipuina hortan. Hori da. Eta gero horren ostean zer nolabait nire ustez ze elementua ageri diren apur bat errebelatu, ez? Begira hemen ageri da ogia, eskularruak, guazen horretana fijatzen, ez da? Fijatu zarete, pailazo bat, elementuak nolabait mahai gainean jartzea, ez da? Txisteratik aterako bazen ditu bezala eta banandu, ez da? Eta gero pizka bat lehen esan dudan ariketa konstiente hori, ez? Esate baterako irakurtzen ari gara elkarrekin, eta igual esango dizuet, hau hemen esan du, badirudik triste dagoela, ez? Igual berak ez daki baina esan du edo sentsazioa zelakoa den, ze hori da irakurtzerakoan egin behar dugun, ez? Gugeu nola ez sentitu garen. Askotan esaterako misoginiarekin edo gauza batzuk, idatzeta duela 500 urte esate baterako, patriarkala direnak, esan dezagun, baina gustatzen zaizkigunak, on egiten digute inkluso, ez? Eta beste batzutan, ez dakik gaur egun gozera bat irakurtzen ari gara, edo inkluso teorian esate baterako ustezko feminismo batek etorri ditekena inkluso batzutan, eta sentitzen gara oso gaizki, ez? Gorputzaren tratamenduarekin, edo gauza horiek interesgarria dira begiratzeko, eta hori egin behar dugu. Eta horretan egiten dut hori. Eta behin elementuak mahai gainean daudenean, eta noraino iritsi egitezken ipuin horretan. Momentuz hemen, Parisera doa persona hau, hemen geratu gara. Eta serialetan bezala kaldera batzuk, ez? Zer uste duzu pasatuko dela edo... Irakurleari zuzendutako alde. Hori. Eta argazki bat ere bai jarri nuen, lehiaketara bidali nuenean. Ez da gindola apurtu zitzen, pentsatu nuen, atseginago egiten zuela, ez, pizka bat. Eta denez oso liburu fantastikoa da, eta hainbat eskenatoki oso interesgarri daude, eta Paris, eta gerra, eta zirkoa, evidentemente. Kokatzeko bezala egia. Hori da. Eta, bai, guazen nire helburua da ondo pasatzea, ez? Eta beraz, guazen alik eta gauza, alik eta jostailu gehien jartzen barruan.
Eta horrela ipuinez ipuin nolabait. Eta ipuin bakoitzan aurrera goazen neurrian, bigarren parte horretan nolabait simboloen edo azterketa izan denean. Simboloen horrela esan da gauza da zera bat ematen du, baina simboloak esan nahi dut gauza oso arrunta dira denontzat, ez? Esan nahi dut ogia, bera esate baterako esaten dugunean ganarse el pan, ez dugu esan nahi ogia, esan nahi dugu ogibidea, ez? Beraz, etengabe erabiltzen dituen gauza dira. Jo voy soñando caminos esaten duenan gizonak eta atxaldean ari denean heriotzarantza ari da eta agure bada eta en fin, ulertzen dugu más o menos, ezta? Batzu komplikatuagoak edo polisemikoagoak edo igual misteriosoagoak ere bai, baina ulertzen ditugu. Hori da egiten dudana. Eta ipuinez ipuin errebelatzen nola elementuak errepikatzen joan diren eta berriz espero dut hori gertatu ala historia baten aurrera goaz, ez? Eta orduan ze pasako da, baina neska, hemen hilda, neska, baina hor badago zerbait lortu dute aurrekoan, ez, beste horrekin ez dena pasatu beste personaje horrekin. Eta beraz aurrera goazen neurrian, azken kamarillo brillo izeneko ipuin euforiko baten bukaerantza, niretzat, epizkat, begira, nigu zerko bukatzen epizkat Telma y Luis bezala, esan dezagun, horrelako tragedia euforiko batekin, ez? Eta oso gauza boteretsua da. Eta gero dago elkarrizketa hori. Gehiago behar bada, pizka bat, askotan literatura hitz egiten dugun, ez dugu literatura hitz egiten. Ez dugu testua hitz egiten. Hitz egiten dugu bat testuaren gaiaz, adibidez, ez? Eta iruditzen behar bada jende bati, nilako lau frikiri, interesatuko zitzaiela, nire seguro ez, interesatuko zitzaiela prozesuaren baitan sartzea eta berak argaitze prozesua esplikatzea, ze puntutan zeukan erabakita nola dituko zion, ez dutrako, nahiko azkar agertu zen titulua, horrek esplikatzen du osotasunaren parte bat, eta ja horrantza zi joan nola baitez, eta ze parte ziren inkonstienteak eta ze parte halako gauza batzuk. Non dira etorkion zirkoarena, nola esaion gustatzen zirkoa. Halako ezaugarriak, ez? Eta, bueno, liburu nola gomendatuko zenuke irakurtzea? Aipatu duzu ez, pentsatuta dagoela, Arkaitz Kanonen liburua irakurri gabe, irakurri alizateko. Hori da. Baina hala ere, agian ez dakit, gomendagarria da lehenago irakurtzea, biak batera izatea. Bueno, Neguko zirkoa liburua baina asko zobea da, eta gomendatzen bezez Neguko zirkoa irakurtzeko, ez da inori da muetuko gustatzen basa irakurtzea. Nik egia esan, imaginatzen dudan nolabait esatearen ez du zertan inolaz ere, ni buruan neukan orden nolabait esatearen logikoa, zan Neguko zirkoa eta gero hau nolabait ze iruditzen zitzaien gehiago pentsaturik. Nork irakurriko du Neguko zirkoa irakurri gabe, baina gertatu zait. Eta aurreko unan neuen personatik esan ziren, ezken ikusten nuen irakurritan neukan Neguko zirkoa. Telefono kaiolatuarekin, beste liburu zoragar batekin konfunditu zen. Eta orduan hasi zen irakurtzen pentsaturik irakurrita zeukala, liburu oparitu nion eta bakiz behartzeko. Eta gero irakurri zuen. Baina ere esan ziren, ez intrigatuta, alegia, konturatu zuenean ez zeukala irakurritan Neguko zirkoa, ez zuen utzi da Neguko zirkoa irakurtzera joan, gustora zegoen. Eta nire duda esan pizka bat eta nolabait esatearen ondatu dizu Neguko zirkoa pizka bat, azkenean nolabait esaten spoilerra daude. Baina esan izan horrela, ez. Nik uste dut, irakurtzaren plazaren parterik akaso txikiena da askotan, bada, oida izan daiteke, ez du zertan bukaera jakitea. Ze bestela ez genuke berrez pelikula bat ikusiko, ez genuke berrez liburu bat berretan irakurriko, ez da hori, ez? Eragiten dizkizun sentsazioak dira, edo zaizkizunak gustatzen, edo gustatzen zaizkizunak, edo ez. Eta gizakio gainera bine eta berrez historia berdinak elkarri kontatzen, ez? Nire irakasleatek ez den Ulises, ez? Ulises gerrara doa, Ulises etxera doa. Eta bai, orduan ez uztertan, ez? Ez dago orden logikorik. Eta esango nuke, ez, nik uste dutela literaturan esango nuke interesa daukatenei, behar da interesatuko zaiela gehiago, baina nik esango nuke baita ere, nolabait galdetzen baiazu nirean bizi hori gaundiena zein esango litzateke nolabait liburunekin edo. Behar bada, ez dut orain arte orain zuekin zaiten pentsatu, baina badago jende bat irakurtzen zuena eta aspaldi ohitura galdu dutena, ezta? Gehien hori pasatu zaigun momenturen batean bizitzan, hasteko bizitzan aplikatu delako eta mila gauza dela. Denbora gutxi. Hori da, esate baterako. Baina baita ere gertatu izan zaien, irakurri izan dituztela ratxa txar bat, gustuko ez dituzten liburu asko. Eta behar bada, gainera sentsazio honekin, zein esan dizudana,
onak zira eta ez zaizkiela gustatu edo, pentsaturik gustatu zaizkiela, inkluso. Ez dakite zergatik utzi duten irakurtzai. Eta dena erruduntasunez bizi dugunez, gure kultura judeo-kristau honetan, hori erruduntasunez bizi dute. Nahiz eta ez luketen erruduntasunez bizi beharko. Irakur nahi ez badut, ez desatera irakurri. Baina berbada gustatu zitzaien edo uste dute egin behar dela, en fin. Egia da hor plazera asko dagoela, nik esango dizut. Baina ni bermaite mindu nahi azken urteetan gainera. Hori gertatu izan bazai, eta nik pentsatu nahiko nuke, berda liburu honekin pixka bat txinparta. Berriz, piztuko zaiela. Pixka bat, aber beste metodo honekin, aber beste modu honetan. Egun badira liburu batzuk hor, idatzi direnak, denboraren tuneletan gainera, itzalezinak, apasionanteak, ez? Eta irakurtzak gustatzen bazitzaien, liburuek berrez topatzen bai dituzte, nik topatu ditu bezala, asko disfrutatuko dute. Eta bizitza zabaldu egiten da, ez? Norbere baita. Luzatu ez behar bada, baina zabaldu bai. Eta, aber, hori litzatekin nire bezereko hundiena. Behar bada, horietariko batzuk galdu zutenako ohitura hori edo. Ez daitez errudun sentitu. Eta galdu zutenako ohiturari, horretarako gizarteratzen gaituzte iaia. Begira institutuan irakurtzen ditugun gauzak, ez? Nik horretzen ez gaztelaniazko literatura izugarri gustatzen zait. Eta nire idazle favoritutako asko dira Larra, Cervantes, Lope, Calderón de la Barca, Tormenturaino gustatzen zait. Baina irakurtza gustatzen zitzaidan, baina institutua pentsatuta dago kurrikulum guzti hori, ez irakurtzeko, eta pentsatuta dago, ez dago beste esplikazio, hori da esplikazio garrazena. Eta kartas marruekaz irakurren gauza bat, en fin, ez da ulertzeko, ez. Eta, bueno, ulertu daiteke. Beraz, horrekin bakarrik ja, arraroena da, irakurzaletasun batzuk piztuta jarraitzea, zu batzuk piztuta jarraitzea, adin batera iritsita. Etengabe saltzen dizkigute koroatutako idazleak, ez direnak esaten digut, en fin, ez? Esaten zuen Schopenhauerrek en ningún lugar de deshonestidad como la literatura, ez dakit egia esango duz, baina literatura zagutzen zuen esperak hori juten zitzaion, ez? Eta txinparto hori galtzeak eta erabat sua zegoen lekuan beti pentsatu nahi du geratzen dela zerbait, beti pena. Ez daitekela berriz, ez? Bai. Dena egia da, normalean saiakerak nolabait beldurra ematen digula egian, ez? Bai, gauzak gehiegi beldurra diegu, oso teknikoa, ez dugula ulertuko. Hori da, bai. Nik uste dut, eta ez bakarrik saiakerekin, niretzat pizka sorpresa izan da, harritu nau, geure barun baitan bizi ganez, batzutan besteak ikustea dago harrigarri bat, ez da? Apasionante bat, ez talde. Eta, adibidez, poesiarekin esaterako niri izugarri gustatu zen zait beti oso poesia irakurlean ez nahiz eta zuen inoiz idatzi ez dago horik. Baina badakit, hor dagoela misterio bat eta ez dela mundu guztiarentzako. Bueno, ez da mundu guztiarentzako, ez da, horrekin, lasai asko nengoen. Baina denborakin konturatu naiz jende bati ez guztiei, evidentemente, baina jende bati pasatzen zaiona da estresatu, angustiatu egiten dira pentsaturik ez dutela ulertuko poesia, ez? Misterio handi badauka poesia. Oso ondo ere zaigu irakasten. Eta klasean etortzen da lehenbiziari ez. Guk poesia etza daukaguna zen, kantua poesia dira, eta en fin. Ez leku guztietan dago poesia, edo inoen ez dago leku guztietan dago. Eta estres horrek, amurra ematen ditu, pena ematen ditu jende horri nola esaion konprendiarazi ez dela hori, ez? Eta nire perfectamente normal eritzen dituz gustatzea edo, baina ez da horregatik izan, ez izan beldurra ez ulertzeko, ez? Normalean, nik uste dut, gauza asko ez ditugu ulertzen, evidentemente, baina ulertzen ez ditugun gauza asko, ez dizkigut esplikatu. Hora uste dugu baietz. Pentsatzen dugu jakin behar ditugula, batzutan jakinaren nahi dugu, bai, klaro, lotxa ematen digulako ez jakiteak, eta hor vulnerabilidade badago. Pentsatu behar, ez dakit, esplikatu, ez? Eta nik, hogei urte igual nituen arte, unibertsitatean, inoiz ez zidan inork esplikatu zergatik konsideratzen den batzuk, edo lekure dokan, Ciudadanokein adibidez, munduko pelikuliko nena askotan zaten dena, ez? Eta ez bakarri nire ados egon daitekeela edo ez, baizik eta zergatik historikoki eta ze. Kontsideratzen den. Esplikatu zen, esan, bale. Hobeto, ze igual nik ikusten dut imaginatu egun baten, gustatzen zaite, jasateko baina, eta pentsatzen dut. Eta beti pentsatzen dugu, nire izango naiz. Eta gure azalpenik errazena da, sakonean, konplejo bat egiten dena hor eragin, ez, eta beldur bat.
ez nahi izango aski azkarra gauza hori ulertzeko ez. Eta hori desastre bada. Ez gara, nik ezagutzen dudan jendea kalean, perfectamente interesantea. Perfectamente. Aldiz, irakurtzen ditudanean, ados nago Shakespearekin, berako beto esaten du, baina basikamente esatera doan, tontos como los listos no conozco. Aldiz, ustez dakitenek, askotan, literatura adibidez, batzutan estudiosoek, doktore, entzuten dut gauza, ez dakit zer. Agian jakingo dutez, baina... Batzutan jakingo dut, ez dakit esplikatzen. Eta bezatzen ez dakit, esaten duen, Josa Dormendik esaten duen, norberak ez dakit non hasten den literatura eta non txorra da. Ez dakite zer den ipuin bat, esan dut esplikatzen. Ez dakite. Beraz, badago, betenok egiten dugunaz jakinarena, el traje del emperador. Beraz, esplikatu ez badizute, arraroen alitzateke, ez ezatea zu persona askar. Bueno, dena den egia da, liburu hau oso erraz ulertzen duela, ez, mundu guztia. Bai. Nik behintzat Bai. Ez da, ez, saiakera bat irudikatzen dugun... Ez. Gehiago da, hori da. Ez, ze nik beza da unibertsitatea eta akademiarako beza gauzatzea, baina liburu bat jendeari esaten diozunean, liburu baten jartzen duzunean, eta jendeari eskatzen diozu diru bat, liburu pagatzeko, ez? Hor konpromiso bat dago, eta bereziki dirua baino gehiago balio dut denbora bat, ez? Nire liburu bat irakurtzen, dauden liburuekin nire liburu bat irakurtzen denbora bat, ez? Asko da, ez? Eta gutxieneko hori eskatzeko persona bati, da idaztea, zuk irakurri nahiko zenukeen liburu bat, eta irakurriko nahiko zenukeen moduan. Ni beti, eta nire estiloen parte horrek esplikatzen dut, betiaren ez pentsatzen, aspertuta zaudea, ulertzen da, ez? Ez da aspertuta, ez? Lasai, bakira, orain igual ez da pasatzen ezer, baina laster pasako da, eta nik ez dut horren nire estiloen parte esplikatzen duela. Dora, ez dakizun hori egituran nik uste dut horrek esplikatzen duela, ez? Nik nahiko nuke denbora guztian interesatuta egotea, hori lortzea asko da, ez? Baina norberak uste dut hori lortu beharko genukela, hori da liburu bat nik idatzen nahiko nukeena, ez? Denbora guztian interesatuta egotea. Eta desde luego, interesatuta ez bazute, utzi. Baina tranquilamente, erre liburua, ez da pasatzen ez, objetua dira, ez? Ez irakurri, ez jarraitu irakurtzen. Bizitzako beste momentu batean. Esate baterako, bai, inoiz pasatu da hori ere bai, ez? Nire amak esaten zuen Cien soledad irakurri zuen lehen aldiz, 14 urterekin edo saiatu zanen irakurtzen. Utzi egin zuela aspertuta, ez da? Eta gero berak ere zuen ulertzen, ze handik gutxira, esan nahi dut, igual 3-4 urtera, 7-8 urterekin edo. Berriz hartuta. Ez bakarri berrez hartu zuen, hasi, bukatu, eta esan dut, inoiz ez dei berrez gertatu, berrez hasi nintzen, osorik irakurri nuen, bukatu eta jarraian. Eta pentsa, beraz, bueno, momentuak ere badaude eta sentsazioak eta gero zer da mundu guztiarentzako, ezta? Mundu guztiarentzako ez da ezer. Saiatu naiz atxekin egiten eta negrita bidez eta parte batzuk gehiago adierazten eta errazten, ez? Baina... Bueno, ongi dago edonork ez aukera bat emateko. Hori da. Ni beti pentsatzen dut irakurlea... Aukera behar zaio. Arkaitzek esaten zuen horreko gunean, nire inteligenteagoa dela, ez? Edo, ni bezain, ez que ez dakit zer da inteligentzia, baina ni bezain. Ez? Eta bere denborak asko balio duela. Eta nik nahiko nuke, begira, gurama esan dudanez, berak esaten du, oso modu graziosoan, denori pasatzen zaigun zerbait. Jakingo bazten nire barruan ze ondo kantatzen dudan, eta gero entzuten duzu. Grabatzen duzunen bezala zure dut. Eta, klaro, zuk inoiz ez dakizu kanpotik nola entzuten da, eta beti akoplatuta zaude, ez? Horregaitik erratak eta batzutan ez ditugu ikusten, ze zu irakurtzen ari zara ia buruz, ez? Eta orduan zaila da bestearen lekuan jartzea. Batzutan denbora asko pesatu behar da idatzi duzunetik zerbait irakurri alizateraino, eta oraindik ere ez dakizu exactamente besteek nola ikusten duten, ze besteak ere multiplizitate bat dira, ez dira beti persona berbera, ez? Baina hori egiten saiatzen naiz denbora guztian. Nik ulertuko nuke, ondo idatzita dago, ze gero nire buruan denoi gertatu zaigu, ez norbait izatea, aste hitz egiten eta besteak esatea, ez dakit zertaz ari zen. Eta nire baitan, bueno, klaro, ni honetan nengoen pentsatzen eta barkatu, berrez hasiko naiz, ez? Eta hori, ariketa hori egiten saiatzen naiz denbora guztian, inoiz ez nuke nahi irakurri idatzi zerbait jendeak, ulertuko ez duena, ez ez. Bueno, primeran orduan pozik ez, geratu zara emaitzarekin. Oso, ereinekin oso pozik geratu naiz, egia esan, oso errazkin aipatu dut lehen. Eta portada hori ikusten da nahin polita,
Xabier Gantzarainek egin du, portada bere horretan. Hori da. Neguko zirkoan agertzen zen gure akrobata hau, malabarista akrobata ez, gimnasta hau, eta behin, eta orduan berak multiplikatu egin du, gainera buelta ematen du, eta oso pozik eratu naiz, beti, nik ez dakitan egiten ez dakitan lan bat denez, baina oso pozik eratu naiz. Eta hori liburu dendetan ez, eskuragarri hori da, bai. Orain zabiltza aurkezten ez, pasain astean... Hori da, bai. Pandemiaren kontu honekin azkenean... Pizka bat luzatu da, bai. Entzatzen dut Bilboko udalak ere, azkenean berezkoetan geunden, eta pizka bat luzatu dela. Egia esan, nien entorren beste, bi velozitate desberdinetan sortu diren bi saiakera nire baitan, oso modu beretsuan edo elkarrekin iritsi dira iaia azken lerro honetaraino, ez da? Eta beraz, udazken honetan, iratek doble esan nahiko dute. Beraz, amorragarri egiten zainak bi liburu dituzte irakurtzeko, eta nahi dutenak, nahi badute, bi edo bat ez. Bat eta gustoko izatekotan, esate baterako. Eta beste hori espazia gustatzen, bordon bat gustatu zaio. Ez dakitez, zerbait faltatu izan dena aipatzeko horrela garrantzitsua dena esatea, ala bestela ez, Nik ez dut ez, baina bat bakarrik irakurriko dut nire edo Neguko zirkoa. Mesedez, nire betekizun morala esatea Neguko zirkoa irakurtzeko. Horregago miresten duzula arkaitzkano ez, eta liburu hori ere. Asko hori ez bezala, baina eta Neguko zirkoa, berezi, evidentemente, bakoitzak gero guztua ditugu, berba da, zaila gustatuko mundu guztiaren nire bezain beste. Igual norbaitik gehiago ez dakit. Zaila da. Aurre gauan aurkezpena esan nuen, berriz irakurriko tarteka berri irakurri behar izan dut gauza batzuk aurkezpenerako eta aurre gauan beste gauzatxo bat okurritu zitzen pentsatu nuen, eskerrak. Bestela luzeago izango litzateke oraindik. Eta hipotesi gehiago, ez? Bai. Agian esnatuko zara oraindik beste gauen batean. Bai, bakizu pelikuletan batzutan tesoroa eta bilatzera doazen nola egoten alako giltz bat esatu baterako, eta giratzen dute, ez? Liburu hau idazteak, berak, idazterako gauza gehiago esburtu nituen, emazen giltz bat bezala. Eta orain giltz horik, nahi dut, lekuetan sartu. Orduan agian etorriko dira oraindik gauza gehiago. Inork ez dakit. Arrakala horren esanetara gaude. Momentuz gozatu dezagun liburu hontan. Hori da. Eta gero ikusiko da. Hori da, mila esker. Mila esker, Irati. Zeuri, etortzeagatik. plazer bat zuekin egon. Eta beste bat arte. Beste bat arte. Beno gaurkoz, hau izan da guztia. Mila esker, hor egoteagatik eta bihar arte. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.